Primeran C bat. 22. Elkarrizketa Elisabet Ormazabali. Lauaixetara saioan gure hurrengo gomidatua emakumea da eta bera ez dakite zer dauen ondo esanta komandantea edo pilotoa. Kontua da ze hegazkina eroaten dagoela edo gidatzen dagoela. Elisabet Ormazabal Zubillaga, kaixo, egunon? Kaixo, arratsaldeon zemuz. Bueno, oso gaztea gainera, Gipuzkoarra, Elisabet. Bai. Zelan hasi zinen zuen? Zelan sortu zen grina hori hegazkin bat pilotatzeko esango dugu? Esanik bera, 15 bat urte nituela hartu nuen lehenengo hegazkina. Ni iku hiru ahizpa gara, ni gaztena naiz, eta nire ahizpazarrena Londresen ikasten zegoen, eta nire gurasekin eta beste nire ahizpakin hegaldi bat hartu genuen, Bilbotik Londresera. Orduan, pilotoak eta pasaiariak batutzen dituzten atea irikita zegoen, nik zer ikusi nuen bertan, eta momentu horretan jakin nuen nik hori egin nahi nuela. Niri esan doztia, komandante bat, zuk esaizu euren egunerokoa zer da. Hegazkin bat hartu baino lehen, zelako neurriak hartzen dozu esan, zer egiten du komandante batek? Ikusten dugu eguraldia nolakoa izango da, zenbat pasaiari eraman behar ditugun, gero ze eskalak dauzkagun. Eta eguraldia ikusita eta dokumentazioa guztia konprobatuta, nik erabakitzen dut komandante bezala, zenbat konbustible nahi dudan, eta hori dena. Eta dena prest balin badago, pasaiariak barrura, ateak itxi eta hegaldiarekin hasten gara. Haizea dauenean eta hor, zelan neurtzen dozuen, noraino aldo zuen hegaz egin, zelako neurriak hartzen dozuez? Ni jaitsi egiten naiz, 150 metrotara iristen naizenean, kanpora begiratzen dut, pista ikusten baldin badut, aurrera lur hartzen dut eta ederki. Baina gero, klaro, hori da adibidez lainoa dagoen, lainoa baldin badago eta nik 150 metroetara jisten baldin banaiz eta lainoa baldin badago eta ez badut ikusten pista, joan barra dauket, aide hartu eta ezin dut jarraitu. Ez baitakin non dagoen pista. Haizearekin, hegazkin bakoitzak bere limitazioak dauzka. Hau da, guk dakizu hegazkinak beti aide eta lur hartzen dutela haizen kontra. Oberena da beti haize kontra. Baina, karo, baldin badaukazu hemen Bilbon gertatzen den bezala, hegoaldetik etortzen zaigunen, eta karo, zenbait eta haize gehiago, izaten da arazo gehiago hori da. Orduan, limitazio badaukago, 75 kilometro orduko haizea, baino gehiago, baldin badauket ezkerretik, nik ezin dut aurrera jarraitu. Horre, esaten dure pilotoan trebetasuna ikusten dela, ez da? Bai, hori da, bai. Zuek egiten dozuez simulazioak eta hau guzti egiteko? Bai. Guk adibidez urtero 4 simuladore dauzkagu. Praktikatzen ditugu, haize ugariko aeroportuak, motoran zu bat baldin badaukagu, urtero 4 simuladore izaten ditugu. Kontua da ze, gaur egun garraio biderik seguruena, dudabarik hegazkina da, baina esango ni neuke, Elisabet, eta bat etorreko zara, dala bilur gehien sortzen dagoan garraio bidea be, bai. Baina nik usten dut jendeak ikusten danen, badakizu, jendeari gustatzen zaio izkenen hankak lurrean edukitzea. Hori da, esaten dut, nik iriaren moduan, ez da, oinak lurrean. Oinak lurrean. Hegazkinarekin zagertatzen da, batzuk ez dauzkezula hankak lurrean. Eta daukezu, jarri barra, pentsatu zure bizitza guztia jartzen dezula piloto baten esku. Eta horren, klaro, zuk zer kontrolatzen bali badezu, segurtasuna daukazu, baina, klaro, ez bali badezu kontrolatzen, ni jende asko galdetzen dit, baina hegazkina ondo dago, eta nik esaten dit, nina ez, lehenengoa, nahi duna hegazkina ondo egotea. Olertzen, ni bertan, bait nago, nire hortzak otze. Bildurak endo egin behar da, bildurak egin ditzoa, zinua, bildurak hankamotza dauzka. Elisabete, zuk zer sentitzen duzu? Askatasuna eta poza, zugarri. Egunero lana diferentea da, egunero nola eguraldia diferentea da. Orduan, egunero zer lana diferentea da. Etorkizunari begira ikusten zara hegazkin handiagoa pilotatzen? Nik egia esan pozin nago Bilbon, eta egia esan eri guztaba egiten zait egan egitea. Zer esan nahi dut honekin, hegazkin handiak ordu asko dira. Leku batetik bestera joatea 10 ordu. Eta ni 10 ordu ikusten nola hegazkinak eramaten naun leku batetik bestera, ez zaigu gustatzen. Ni nahiago dit adibidez bihar 4 salto dauzkat, 4 salto ez medet 4 hegaldi dauzkat, hegaldiak motzak dira eta nire akzioa gustatzen zait. Nahiago dit, bai. Ulertzen dut, bai.